Baldakizu ze motatako kontainerra den. Plastikoena! Kontainer horia ontziena da. Hor birziklatzen ditugu plastikozko ontziak eta poltsak, metalezko ontziak, brik motako ontziak eta bestelako ontziak, aluminiozko edo eta poliespanezko erretiloak besteak beste. Hala ere, plastiko batzuk ez ditugu ontzi honetan sartu behar. Egunero, era guztietako 100 milioi ontzi kontsumitzen dira, eta kontsumo hori esponentzialki azten ari da. Ontzi gehienak petroliotik eratorritako plastikoekin eginda daude, eta ez dira biodegradagarriak. Hondakin horietako askok zabortegian edo ingurumenean bukatzen dute, eta horrek oso ondorio kaltegarriak eragiten ditu planetan eta pertsonen osasunean. Arazo larri honen irtenbidea, erabilera bakarreko ontzi gutxiago erabiltzea da. Beharrezkoa da, erabiltzen ditugun ontziak birziklatzea, sistema jasangarriagoa lortzeko. Eta hondakinak baliabide moduan tratatzea, berriro ere produkzio ziklora itzultzeko. Turismo sektoreak gauza asko egin ditzake, helmuga turistiko iraunkorra eta planeta garbia izaten laguntzeko. Mundua gogoan, jardun auzoan. Bazatoz?